Luis Iriondoren 5. oroimenezko margo lehiaketa egin da Gernika Lumon. Gernika Lumok beste behin artez bete dauz bere kaleak. Luis Iriondoren oroimenez urtero antolatzen dan margo lehiaketaren eskutik egin dabe hau. Egun osoan zehar hainbat margolari aritu dira gune esanguratsuenak margosten, bakoitzak bere estilo eta ikuspegitik. Parte hartzaileek oleoz zein akrilikos egindako lanak aurkeztu dabez eta urten be maila handiko obrak ikusi ahal izan dira. Horien artean Urdaibaiko hainbat artistak egin dabezen obrak izan dira, eskualdeko talentua erakutsiz. Lanak amaitu ostean, sari banaketa ekitaldia egin dabe, Kristina Aranak kulturetxeko zuzendariak banatu dauz sariak, Iñaki Gorroño alkateordearen eta Jon Lejarraga zinegotziaren laguntzagaz. Lehiaketan honek Luis Iriondoren oroimena bizirik mantentzea gain, urtero Gernika Lumo artearen topagune bihurtzen dau, herriko ondarea eta paisaiak margolarien begiradaren bidez balioan jarriz.